Ongi etorri txorien esasoi honean saiora. Bueno, ekaine sartua, ondi sartzeko gaude? Sartuga, bale. Ai, sartu gara. Aleluia, bale. Beida, gaurko proposamena tarta bada, txokolatezkoa, eta osagai sekretu bat darama hor izkutatuta. Zein den? Alberginia. Txokolate tarta batean? Bai, eta ikusiko duzuen bezala hemen ez dago irinik, horren ordez urrak erabiliko ditu, beraz alde batetik glutenari intolerantzia edo alergia dionak, lasai dastatu dezake eta jan dezake, eta bestetik ikusiko duzuen bezala hemen ez dago arrautzik ere. Orduan, bi aldetatik, hola esan genezake, biltzen dula alergiari, saiesteko edo, pixkat errezeta hori. Gaur egun guraso direntzako, interesgarria, azkenean urtebete festak egite ditugunean, beti umen badao, ero glutenei alergia diona, ero arrautzai, ero iten duen bakoitzen, geroz eta gehiago pila bat, gaur egun aurkitu iten Eta, beste alde batetik ere, barazki bat sartzeko modu bada, postre gisa, eta honen testura edo nolakoa izango den brownie itxurakoa gutxi gora, beraz. Bai, ez, ezea. Bale. Exea, horri izaten daba, Bueno, alde batetik, errezetau, eta bestetik loliren ekarpenak. Gaur uste dut, hola baratze kontuetan eta lantaketak dakartzala, eta gero, eta gero, baratzen edo izaten den olako sarraskigile txori honen txolarrea pixkat nola baztertu edo saiestu olako kontu guztet ekarriko dizkigula. Beraz, nire partetik lanean hasiko naiz. Osagaiak momentu baten hemen azalduko ditut, eta hemen alde batetik gutxi gora bera 500 gramo alberginia, bikin edo inda dao. 150 gramo txokolate. Hau izaten da urtzekoa edo beltza, esaten dena ere bai. Hemen gutxi gora bera edalontzi erdi urra, irin moduan izateko gutxi gora bera hemen 200 gramo edola dauzkegu urrek. Txigortua, ez? Bai, hauek ja horrela datoz. Gauze da gukingo deula robotean txikitzu irin forma hori emateko. Pixka merkegoa da, azken finean. Zuek lan hori saiestu nahi baduzu, irin moduan erosi. Hemen, 100 gramo azukre hautsa. Koiaratxo bat, kanela hautsa, 16 gramo arrotzaile, edo bestela bikarbonatoa koiarakada bat. Eta gero, geruzarako hori tartarantzako izango da, hau geruzarentzako 200 gramo txokolate urtzekoa, koko olioa koiarakada bat, kasu honetan usain gabetua edo desoroditado esaten dana, hemen apaintzeko mugurdi batzuk, eta gero menda osto batzuk. Bai. Erresa, prozedura aldetik oso erresa da, eta osagai aldetik ikusten duzuen bezala, ez dago askorik, eta, eskura da ona, prezioz eta ongi dago. Beraz, ni lanean hasiko naiz. Horretarako alberginiak labean erregosi behar die 180 gradutan berotzen daukegu, goitik eta behetik jarrita. Erditik moztu, olio pixkatekin margotu, eta bien bitarte hortan ere bai hemen txokolatea beratzen jarriko du edo urtzen. Hortarako Maria baino erabiliko du. Maria bainurako zer behar deun, eltze baten ure, eta gero ez du goiko eltzearekin edo ontziarekin kontakturik egin behar. Beraz? Tamaina. Hoi da, altua, lauatz ur, eta eltzea barrura. Txokolatea bertan. Tamaina perfecto eratzen dago, Estudiatzen, ibili gehala. Hemen, txokolatea. Alberginea erabili behar dugun hontan, zutako asko esan, ez tarta batean txokolatearekin alberginea, ez harritu, txokolate mus klasikoetako bat, eta oso goxoa eratzen dana, eta txorienen bi aldiz eroin da daukaguna da, txokolate eta aguakate musa. Oso goxoa eratzen dela, eta probatu dutenek, esate dute, jakinezean aguakatea daukala, ez dutela nabarituko. Eta ematen diona, aguakateak, erabili beharrean, arrautzak, ero esne gainak ero, aguakateak ematen dio koipea eta krematasuna, ez? Eta ez dio txokolatea gaientzen zaio zaporean, eta kasu honetan nik uste dute, alberginia berak, badauka bere zaporea, baina hemen gehiago izango da, ez guri gorputza emango digu gure errezeta honetan, eta zapore aldetik... Ezetasuna gehien. Baina,
ez diola zaporea aldetik eta ez da nabarituko, ezer. Orduan, bueno, beste aukera bat, azal ez zu erabiliko zertako ez jaio? Ez dut erabiliko. Hor, errezeta honen aldaera batzuk ikusiko dituzue, sarean sartzen baldin bazadete edo, eta batzuk iten due zuritu eta lurrunetan. Beste batzuk egosita, baina nik uste labean ere beste puntu bat hartzen dula, gorritasun bat, eta gure aukera da labean itla. Bai. Bueno, hau errezeta hau Harry Eastwood, erresuma batuko sukaldariana da. Eastwood? Eastwood, Cleanen leguzu. Eastwood. Eastwood, Clean, bai, hori pistola pumpon eta katuko zailo da hori. Lehenguzua izango da, holakoen bat, ero asko ongo die, seguruenik. Bueno, hortik ekarrita dago, eta, bueno, jaino esan duena, barazkiak sartzeko aukera bat, eta gaina zer, eta berenjena, berenjena, txinatarrak hasi ziren Kristo aurreko 5. mendean lehenak landatzen bereiek izan ziren, gero Indiatik, herrialde arabiarrek ekarri zuten Europara, ero bintzat hemen peninsulatik sartu zuten, eta sartu bat zuten geratzeko izan zen, eta, idea esan Mediterraneoan, hainbat eta hainbat errezeta daude, horre, Greziako musakatik hasita, Marruekosko ero herrialde arabiarretako errezetategietan hainbat eta hainbat dira, eta denetan izena dira, nahi du, atartzen dut, dana da melatzua, gozoa, leuna, izenak hori esan nahi du pila batetan, errezeta arabiar pila batetan, ez? Eta azkenean bada hori alberginia pixkat, ez? Eta badaude hor historia, bazeudela, 20 errezeta baino gehiago alberginiakin, eta jende asko batzen zen baskariei nola ditzen zinaitzaien? Berenjenal. Horti dator? Berenjenala. Eta nik hori, berenjenala, jende babitu, hemendik, gure berenjena hauetatik. Labera, ikusi izanen duzuen bezala, ebaki batzuk egin dizkiogu. Zigor, sardeskarekin ziztatzekoa da. Ez badut, pitu gaina, nua dauka, bihar, nik alberdi asko gustatzen. Osorik egiten badut ez lehertzeko azalakin da, sardeskaratekin hartu, eta iruzulo alde batean, beste iruzulo beste aldean, eta listo. Baina horrela irekita, ez da inongo arazoik. Nik irekiera batzuk ebakita, hortzen. Zema minutu 40. Gutxi gora bera 40 minututan ongi gorrituta ongo die eta barrukalde interesatzen zaiguna xamurra eotea, xamurtuta ongo da. Bien bitarte horretan, txokolatea hemen daukegu, poliki-poliki, buelta batzuk emango dizkigu, ongi urtutzen den arte. Ez dakit beste zeo zuen hemen azaltzeko, eta bestela, ongi etorria egingo diogu Loliri. Ongi etorri berezia Loliri, baina ez gurea baizik eta eguzkiarena, ze eguraldiak arri zen, Ordua bazen, egoentxeen, ordua bazen. Asi eske, gure baratzak martxan daude, eta zer egingo dugu agor? Sartuko ditugu tomate batzuk, kalabazin batzuk, eta, ja martxartzen du norain arte, nahiko motiel egondu da gure baratza, urilla, baina, martxan emango dugu. Ekiteko pres gaude. Hori da. Ados, tomateak sartzeko garaian barietateak garrantzia handia du, zein da hemen nagusiki gure inguruan sartzen den barietatea? Hemen sartzen da normalean jak bariedadea eta katon bariedadea. Bai bat eta bai bestia nahiko ez, onak dire, goxuak dire, hemengoak dire, eta ongi ematen du. Bai, bilek dute, niretzat, nik uste beharrezkoa dena, axala fin-fina dute. Dakizu nola, abian sartzen duzunan tomatia eta axala alde batera eta tomatia bertzera. Horiek ez dute hori egiten, fin-fina goxua da tomatia hori. Eta behin baratzan sartu ondoren, aparteko zaintzarik beharko dute erdoia jotzen dituen hortan gure inguruetan, ez? Bai, emango diogu, tratamentua egingo diogu, tomatiari xigilak sartuko dizkiogu, garbituko ditugu, lotuko ditugu, sulfatatuko ditugu, ikusiko dugu ze behar duten, bai, kontutan eduki behar da, tomatia behin sartuta utzi ez da, tomatiari jarraipen bat egin behar dugu. Eta sulfatoaren arira, adibidez, gaur landatu eta segituan ematea komeni da, pixkatitxin behar da? Zitxoengo dugu aste pare bat edo, hartuko ditugu, gero ureztatuko ditugu, eta ja, tomatia bere tokian goxo dagonean, orduan egingo dugu tratamentua. Sulfatoa bota nahi ez dunantzako ordezkorik bada, aukerarik? Bai, badago gauza bat kaldo bordelez izena du. Izan liteke, eta gero badago
badago nein edo lillo bat baitare, izan liteke, ekologikoak dire, eta, bueno, onak dire baitare baratzen dako. Hauek, zuenean eskuratu ondoren dosi zehatza izango du eta hori aholkatzea komeni eta zehatzak izatea komeni. Hori da, bai, bere dosia da, ez da hartuta nola nahi bota, ez da gauza ez da tomati hori erretzea ere, bere tamain batian. Galdetu eta apuntatu. Eta kalabazina edo kuiatxoaren kasuan, hauek behin sartuta, nahiko esaten dena zabaltzen dena da, ez? Bai, bere tokia behar du, bai. Pentsatu zazu jaionek kalabazin bakoitzak zenbat fruto ematen du, nola zabaltzen den, pixu hartzen du, bueno, baratza betetzen da azkenean kalabazinakin. Bueno, hala ere, uzta oparoagoa izateko sistema batzuk badaude, ez? Bai, bueno, kalabazina bada tomatia bezala kainabera sartu eta lotzia ere badago, Ardatz bat sartu eta lotu. Bai, ardatz potolo bat, kalabazinak frutuan dagoenean piso handia du, baina badago, bai. Orduan, ze gertatzen da, kalabazinak lurra espadukitzen, ez da usteltzen. Kalabazina zenbat aldiz, kalabazina bildu, eta lurrian dago azpian eta usteldua goten da. Orduan badago. Orduan esan liteke, nahiko txentxe gorantz joango dela ateratzen. Osto zaharrenak kenduz, garbitxuz, txukun egiteare badago. Osto zaharrenak kendu hori nola da? Ilunenak ikusten dire. Azpikoak zaharrak dire, osto ilunagoak, horitua, bueno, ustelduak egoten dire normalian. Hartu eta kendu, garbitxu, lotu, ongarria beti aztu gabe, eta, bueno, badago egitea. Erreixa ematen du, baina badauke bere puntua. Atzamarra sartu duzu? Ez. Seguro? Ziur? Garbi. Atzazaletan beti geratzen da pixkat, ez da ezer. Bueno, Bueno, ikusi duzuen bezala, ongi etorria da Loliren enkarpena beti. Zenbat eta zenbat jakinduria emitxorienen bere eskutik. Bueno, txokolate ikusten duzuen bezala dagoeneko urtuta dago eta hau aterako du pixkat epeltzeko. Maria bainoa ez deu botako, ez deu baztertuko, zeren eta gero behar du honako gainazalau berriz prozedura berarekin egiteko. Alberginiak eginda daude eta dagoeneko epelduta edoztuta. Oain, jarraian, koiara baten laguntzarekin mamia aterako diogu eta honako irabiagarioaren ontzi batetara aterako du txokolate honekin nahasi eta birrintzeko. Eta gero, hori izango zen, horrela ikusita, ez, arrautzan da... Hori da, alde bat, hori da, tarta baten oinarri edo bizkotxo baten oinarri izaten da likido bat, eta lehor bat. Hemen lehorra dauzkegu eta hemen likidoa itxen nahi geha, gutxi gora bera, Bale. Berenjetan ataz, alberginiataz esateko, azken punt, lehenunean, erabile zenituenean hauek, zainzuriak, nola esan gendun, karpatxio moduan, fin moztuta eta jan aldan, berenjena gordinek ezin da jan, ondo heldu gabe ez da ere, eta, ostoak eta esate dute be toksikoa direla. Orduan, beti, ondo helduta daula eta kozinatuta. Hemen landatzeko garaian, ezetasuna ondo aguantatzen du, baina hotza esaio gustatzen. Orduan, udan, eta nik enekiena da, guk hemen urtero, aurten, legunean anaia eta ama ibilizien berenjena sartzen, eta enekiena da, guk beti gero kenditen dugu landarea, eta hurren urtean berriro landatu eta hori. Baina antza, eskala utzi eskero berriro emango lukela. Bai, guztiz ados. Enekien, baina, beti, gure txen beti ikusi dut, berenjena egizan ez da urte asko sartzen, 8-10 bat urte edo, eta, mota ezberdina, probatu ditugu txiki hauitakoak, koloretakoak eta dena, baina beti, behin eman dutenean, kendu landarea eta hurren urtean berrio sartu. Ikuste azken finen, kentze hori ere badelaz baratzean toki iteko, neguko eri eta neguko produktuari eta gero batipat bada ez, gauzak aldatzen zoazen einen bakoitzak onura bat ematen dio lurrari. Baina guk, baratzean tokia baukau. Lehen gura ikik eta mama baratzetik bizizien da, ordu handizia aukin gendun. Orduan hain, osaban artean da banatu du, baina da ere honiokoet terrenua badau. Eta lenkua badukau. Baina beste batzu txikixe dauki, Eta, berataz esateko, hori, betegarria, segarria dela, orduan, gero kalori oso gutxia dauzkala, zuntza asko dauka, antioxidatzaile pila bat, interesgarria dan barazki bat, eta, txorienen hainbat eta hainbat errezetain ditu, eta ingo dituguneko oraindik, orduan, bihartik hasita. Eta txundigarriena tarta moduan, gozoan. Hau da bereziena, hau, oraingoz bereziena, hau.
hemen musakak egin izan ditugu, beteak egin izan ditugu, klasiko handi bada hartu, itxasontik moztuzu moduan, haragi hori hartu, gero txikitu, ero gordinik txikituta haragi xetuarekin gero bete, bexamel batekin gainetik, gero zeratik ez jogur batzuk eta arrautza batzuk irabiatu gazta pixka bat, musaka bat izango basan moduan bota geruza bat labean sartuta, bueno, solagarri da, eta nik uste dut hori, barazkiak gustatzen zaizkinak ere hori jango luketela. Bueno, hemen, ikusi duzuen bezala, txokolatea barrura, eta guain hau irabiatu besterik ez da. Eta eroia izango hori urrak eta txikitu, eta horrekin lehorrak nasi eta labera. Oain errixa da. Labea zenbaten gero? 180. Ba, berdin mantenduko dugu, ez? Bai. Bale, hor da izaldu ez, labia eta bere hortan. Hori da. Oso, ondo. Bueno, esan dugu, arabiarrek, ero herrialdi musulmanek sartu zutela alberginia hemen, eta esan izan gauza bakarra beraiek sartu zituztela. Hainbat eta hainbat gauza eman zizkiuten beraiek, eta hemen batzuk ekarri ditugu. Bat, kimika, alkohola, azido sulfuriko, amoniako edo merkurioan bezalako produktuekin beraiek hasi ziren lehenengo ikertzen, ero horren inguruan interesatzen, eta horiek beraiek sartu zizkiguten. Gero, gastronomia, arrozesnia, intxaur muskatua, arrozesnia, herrialde arabiarrek ekarri duten. Ez, arrozesnia beraiena dela. Gero, anisa bebai, espezia beraiek ekarri duten. Meloia eta sandia, fresko-freskuak, oin udaran jango ditugunak. Eta holako beste hainbat eta hainbat. Errezetak egia esan, ni asko gustatzen zait, bertako sukaldaitza, badukat pare bat liburu ero dauzkat. Eta, bueno, nasketak eta nik aurrenak ikusi nituenak kanela eta olako espeziak haragiari, oiaskoari da botatzen, hori olako errezetategietan ikusi nuen, beraienetan, eta azukrea asko erabiltzen dute, eta, bueno, azukre zuria beraiek izan ziren lehenak erabiltzen, eta beraiek ekarri ziduten, kristalizatua. Orduan, bueno, interesgarri, eta gero pikanteakin asko jolasten dute, eta erra, usaiakin, eta guk azken esaten duena, lau espeziakin oituta gaude, eta gero hortik kanpora juten gara, eta bueno, zapore pila gure hau zapaietan. Bueno, kultura hori da, ez? Bai. Hemen sekretutxo bat, azukre hautsa baetu. Egi esan bere horretan bota daiteke lehorretako naskiari, baina beti ere pinportatxoa gelditzen baldin badie gero, bueno, ozkadan hor, bapatean. Oso puntu hor. Puntua baino gehiago ere izango litzateke hori. Ez da kostatzen ezer. Baetu eta listo. Honi gehituko diogu esan bezala kanela hautsa, koiaratxo bat, 16 gramo altxatzaile edo arrotzaile, eta gatz apur bat. Eta gero, urrak txikitu, eta hori ere barrura. 16 gramo diela azkenean sobre bat, Zuen horrek saltzen dituzten sobre horiek, 16 gramokoak izaten diela, eta jak hori erabili. Listo. Gero honi, bueno, ia frutu lehorra, zerbait lan koskaitean ez, barruan sartzeko lan, txaur batzuk gero. Gehiago? Zatia. Egitan, gero probatu, kruntzia bertan dauke. Bai, Bueno, eta, fruta sartuko dugu, eta hori, soberatzen ben hori. Bueno, beraiekin herrialde, arabiarrekin jarraituz matematikako hainbat eta hainbat gauza beraiek, matematika beraiek sartu zuten baita, eta jolasen artean xakea, Indiatik ekarri zuten xakea, beraiek sartu zuten aurrena peninsulan, da, gure xake mate, da arabiarrezko al-jakak mat, nahi duela esan, erregea hilda. Xake mate. Al-Virginia, al-jak-mat. Al-kachofa. Al-taburu. Al-ikate. Al-taburu ez. Al-taburu. Al-taburu ez, al-taburuzu. Hori, al-taburu. Hainbat eta hainbat, aletik azten diren, osagai eroproduktu, herrialde arabiarretatik datoz, eta esan behar nuen, zein zan bestea, baina, karo, euskerazko asepzioan ez digo, maliko. A ber, zein izan? Ez da gizan, bat etorrezat, eta zein zan, ez, Alberto ez da torrortik, ez. Bakoitza berera, ematen du. Alberto izan zan,
emperadore germaniar bat, Albertus deitzen zen. Eta horrek esaten nortasuna eta indarra eta... Bai, guk ikusi genuen historia. Nidak ida matarro onzanan. Atetik abitu zan sartu zanean, baina enteraztu zanean hortik ezin atea. Teiatu altzatu behar izan zen, grua bat sartu, atara zuten. Eta hortik aurrera, pues, Albertus gora eta berat, Albertus gora bera. Baina, bueno, Albar daue bai bertatia dator, da... Hau, entziklopedia, zigon iturrieta. Bueno, hemen, osagai lehorrak bilduta, eta guain, likidoa edo behintzat zea dena, gehituko diogu bota. Probatu aldut hori bakarrik, A ber, egia da, testura bauka baita egiten dana honekin, aguakatearekin, krematxu geratu da. Zemuz? Albergine ez da nabaritu egiten zaporean. Esan, krematxu dago, baina zaporean ez da nabaritzen alberginean. Zaporea ezertako ez. Eta, bueno. Hau egiteko, behitu, nik hemen izan dugu, urre eta txokolate krema, hau da, bueno, bakizu da marka daudela hori, bigusten dana bokaioan, krema hori, hemen txolienen izan dugu. Honek ere balioko luke. Baliokoa da, bai. Inongo arazorik gabe. Gaina, bueno. Eta fruitu lehorren artean, arbendola, honako anakardoa nahi duzuen sartu dezakezu. Eta ikusi, eixe galditzen da. Bai. Oain hau, honako molde txiki batetara pasatu, gomendiotako bat da papera jartza. Egi esan gero, esan den bezala, honako brownie baten sendotasuna edo konsistentzia edo hori hartuko do, baino ateratzeko eta nahiko moldagaitze da. Orduan, paper batekin bildu eta hau olio apur batekin igurtzi. Gomendioak die, besterik gabe. Gero ez apurtzeko, ez hausteko, ikusiko duzue. Nahiko esia ateatzea. Bueno, herrialde arabiarrekin da jarraituta, Euskal Herrian mairu deitzen zaio, azkenean, mairuak ez dira bakarrik arabiarrak, azkenean kristautu gabeko jendeari mairua deitzen zaio, ez? Eta hemen bazegoen Dolores Redondo 2014an atara zuen liburu bat, Zurren ondarea liburuan, agertzen da, berreskuratu zuen, antzineko kondaira bat hemengo, ez? Aur bat hiltzen zenean, bataiatu gabe, ez bazuen lehenago hil bazan, ezin zan lur santuan ero lurperatu. Orduan hori baratzeetan da etxe onduan, ero basoan, ero dena alakoa. Eta esaten zen, garaiko, orduan aurro horien besoetako ezurra oso ona izaten zen, sorginek eta erabiltzen zutela, beraien erremediotako, eta apreziatu ziela. Liburu hori da Baztango trilogian saiekoa, eta bueno, berreskuratu edo... Uste, nik histori hori nukan entzun da, eta, hori atatzen du, ume horien besoetako ezurrak, ona zirela sorgin gerien ikuspuntutik, interesgarriak beraien dako, ez dakit. Ez dakit hori. Ez dakiguna da. Paganuan, sail horretan sartzen da, garai hartan baino. Eta hori da, paganoa be, mairuak ziren lehen. Nahi dut esan, kristautu gabeko denei mairu deitzen zitzaion, o mairu izaera hartzen zuten Euskal Herriak. Bale, hemen gehiagiko olio hori kendu diogu eta hau barrura doa. Hor bada bonboi ezagun bat, horren antza dauke barrukaldea. Itxura, bai. Eta zaporean ere urran hasi diogun hortan, kontuz, Seguro, bai. Guk lurra baipatu du, lurrazpian gauza sartu, baratzean da hori, eta baratz kontuetako. Boli hor dao, hau labera sartu, eta pista izo bat emango dugu, ez? Segundu txiki bat, labean sartu aurretik, egonkortzeko. Biru golpe, eta barrura guan lolen ganagoan. Bueno, Jaione, guain sartu behar ditugu letxo batzuk eta leka batzuk edo baina batzuk, bai? Hau zuk erakutsitakoa da, ba? Bai, hombre. Eta etxean gelditzeko etorri den sistema. Bai. Orduan. Hori da. Papera bareak ekiditeko. Hori da, pixkat horrela bildu eta dagoen bezala sartu, bai? Beira, Loli, bareak ekiditea edo oso ongi, sistema hau badao, baina bada gero hemen gure baratzetan beste, hola, esan genezake letxu goxo hau jaten duen beste izakirik eta hori hegaztietan, txolarrek. Baitare, bai neska, eta hemen txorienen, karo, txoriena izena duenek pila bat daude.
Orduan, aste honetan ez dut ekarri, baina datorren astean ekarriko ditut olako koloretako zinta batzuk eta badaude. Badaude sistemak? Bai, sistema badaude, bai. Eta ekarriko ditugu eta sartuko ditugu hemen, zertik karregaik ez du batetzen guk txoriakin eta txolarrekin eta bar. Hauek berez, behin sartuta zenbat denborara izango genituzke? Zortzi bat aste, bete, bai, segun, egualdia nolaren. Gaurko egualdiakin bere alaxe ura eman eta bere alaxe aterako die, baina, bueno, alare nik uste hilabete pare bat behar dute. Eta barietate hau da, gehien saltzen dena, batabia deitzen dena? Batabia deitzen dena, bai. Hauen arten buru egiten duna eta buru ez duna egiten. Aukerak daude. Hori da. Egila da, bueno, buru egiten duna pikin bat gogorragoa izaten da, eta hau da, gure bezeroak eta deitzen diote de mantekila. Goxua da. Horiska argilagoa da, baina bueno. Orduan, Jaione, hori alde batetik. Eta sartu behar ditugu leikak. Leikuak edo bainak edo ez dakit nola ditu. Lekak. Lekak, bale. Orduan, bueno, guaindikan landarian ez dago, eta sartuko ditugu horrela. Bera, ez de politiak. Buenos Aires variedadea. Hau da zapala. Bai, goxua dezta ondila, orilla goxua da, politia da. Eta sartuko ditugu, nizerrekit, pare bat, 3 sartuko ditugu. 3 ale zulo bakoitzarako. Bai? Bale. Venga. Hauek adibidez, zenbat demorara ernaltzen die edo gora iten due? Segituen hasiko die, igual, Bai. Bi aste edo? Bai, 15 bat egun horri biliko die. Eta denak berdin eta ongi ateratzen die edo izaten da? Ez, utxunuak izaten dire. Utsa atera baldin bada, berriz pitin bat zulatu eta sartu. Utxorik bete behar ditugu. Faltak esaten dena. Hori da, faltak, gero berdin atetzeko, bai? Eta behin atera denen, landarea? Bai, behin atera denian, sartuko ditugu kaina batzuk, edo xiri batzuk, edo tutoreak, edo sartuko ditugu, zertako gero hau lotu egin behar delakotz. Jorratzeako meni da? Baitare, jorratu, ongarria bota. Eta porruri, bueno, ondoko belartxarrak kentzako menietzaion bezala, oneri? Oneri bai. Oneri bai, beharrezkoa. Garbila, hori da. Garbila eta gero ikusiko dugu atetzen denian, sartuko ditugu xiri batzuk, eta, bueno, gure baratza martxan, Jaione. Magikoak dien orain helduko ie? Ez da luzegila, metro pare bat igualez. 1,80, 2 metro igualez, hori biliko die. Bai? Badeu, usta, jasotzeko. Zezigor, txundituta. Bai, eta batez ere, labetik ateratzean, zegoen pixatzen horrek? Labetik ateratzean, bigun-bigune dau. Bai, ez ikutu, ez iztatu, ez nik induna, labana sartu, ez, utzi bere hortan oztu arte, oztekin trinkotuko da. Zenbat pixatzen? Bota, zenbat? 800. Da 60. 860? Iakioa. Erti bilinaz, Bueno, ja dagoeneko oztuta dago, trinkotuta dago, baino esexa da, orduan, poliki-poliki maneiatuko deu gure tarta. Horretarako, honako, erreteiu baten gainean, parrilla baiarriko du, hau gozo gilena da. Gero txokolatea gainetik botatzeko, ez? Poliki-poliki gainean jarri, papera. Listo. Eta, eta txokolatea Maria bainuan urtutzen jarriko du. Lehengo eltze bera, berreskuratuko deu, zetako garbitu berriz ibili behar badeu. Bai, hemen, da, lehen txokolatea bakar izan, eta oin koko olioa botako dizu, gero gorputza eta brillo pixkat emateko, ez? Bai, biguntzeko ere, bai, ze txokolatea nahiko sendoa gelditzen da. Orduan, 200 gramo kasu honetan, tableta bat. 200ko olako portziotan saltzen da. Txokolatea da erabilu hontan, eta lehen izen arabiarrak egon garen, esaten ibili garen hortan, algarrobo. Amigo, egi, Algarroboa ere izango da, ez? Baina algarrobo zein pertsonaia edo zuaitza? Leka, zuaitza. Bai, azkenean hortaz hitz egin behar dugu, ez? Algarroboa, ez dakit zuen etxean norbaiteke, nik egiesan ezagutu nuen, ilobarekin, anaian semearekin, txokolatea ezin zuen jantxikitan, eta algarroboa ematen ziota, algarroboakin egindako txokolate krema, algarrobo edari, kakao edaria ero esan dezagun, eta horrekin moldatzen zen, eta nik egin enuen ezagutzen ez duzuen entzako zuaitz bada, zuaitz honek guk
ikusi genduen hau, joan ginenen, Formenteran izan ginenean ikusi genduen zuaitza, eta holako leka lehor batzuk ateratzen dira, eta hori kakaoarekin nahaztuta eta ateratzen da, txokolatearen, esan dezagun, ordezko osasungarri bat, ez? Algarroboa bera leka gozoa da, eta kakaoa berez oso mingatza, orduan bik nahaztu eskero, hor daude gaur egun edariak, kakao edariak, algarrobo eta kakao edariak, krema honek... Bai, zabaltzekoa, hori tartekorako. Gauza da, benetan ordezkatzen du algarrobak txokolatea? Ez, eta, profitatea aldetik oso ezberdine. Eta zapore aldetik ere, bai. Bai esan dezakegu adibidez, behin, dastatuta, probatuta, atzerako bueltaik ez da hola. Oso goxoa da. Kontua da, jendeak, nik batek hitz egin dut, eta niri ez hitzaidan. Ez hitzaizun gustatu, ze uste zenuen txokolatea jango zen duela. Ze itxura egia zen, badauka, loko, txokolate krema baten itxura, o txokolate edarian itxura hartzen du. Baina ez da berdina. Goxua da, oso goxua da, baina ez dauka zehekusirik. Zehekusirik ez, antzekua da. Baina beste hauza da, beste produktua da, azkenean. Baina, interesgarria dana, eta gaur egun eskuragarri dagoena, holan bajuten bazate, normalean belardendetan dolakoetan beti aurkituko duzue, eta esate dizu, eta hau nik zuaitza ikusita daukat, hortxe, izan ginenean, Formenteran, eta urtean ikusi dut baita Portugal aldean, hor beraldean egon gara, eta ikusi den duen baita. Noski, zu mundu zeharri bilizan hortan, baina gure ikuslek zuek ikusi alduzue algarroba ondorik, idatzitxo horien eabildua eitb.eusera, eta nun ikusi duzue? Izenarekin, eta itxurarekin oso erakargarria ez da, algarroba. Ostra. Algarroba nun bat jor. Algarrobo. Algarrobo, baina erdera rimatzen du, beste zerbaitekin, baina menezka hasiko errima tontoekin. Ez duzu zerekin ingo zen duke. Ez? Mas bobo horrekin. Horti dihoa, bai. Hori sartu behar nuen, bai. Bueno, hau urtu da, ze gauze gaizu, hemen temperatura iotzen nahi den ontan txokolateare eharki urtu da. Bai, zeitxuan urtzen da, bai. Jak, barrura. Hau gero gainetik? Gainetik botatzeko hobe honako ontzi txiki batetara pasatzea. Kontuz, honen, eltze honen behekaldea edo, ipurdia, pixkat, beroa ongo delako, eta, guain, poliki, barrura. Kontuz, eltzeakin favorez gaztek, eta ez dakienak, eltzeakin, ustu behar den guztitan, kanporantz. Barrurantz ez, kanporantz. Eta hori berdina da, arraia frigitzen zabetenean, aragia eta dana dalakoa, arantza bota behar. Beti, kamara lagunak, audiokoa, hoiek erre behar dira. Gu ez. Pareta lasa izikin du. Hori. Bai, jenteak ia da itxura daukala, zuk botatzen dut, flof, onantza botatzen du. Ordan beti kanporantza, olioa botatzen duzunean, arraina arrautzestatzen zaudetenean, ero xerra batzuk olio askokin, beti kanpora. Eta behin dominatu deunen asuntoa, pixkat altxa eta gure ganantza. Listo? Listo. Listo. Ona. Oain bataia atzea bestik etzaigu falta. Bataioa. Noski, zu bataiotan etzinen asko eginiko. Ni mairua naiz. Ni mairua, naiz? Zu mairua. Bueno, ni adibidez lehen bataioak eta maiz izaten ziren, oen baino gehiago, hoi izaten zen... Gerra! Bai. Guk alde batetin jatetxe munduan ezautu bataioena eta hori, alde batet nagusian zago txoiua, jende lehen bataioetan jende asko guten zan. Beste alde batetik, sukaldarientzako ondo zegoen bagenekialako zer eskatu behar zuten. Esan kartara lan egitea bezala. Kartara, azkenean, sartzen zaizizu, 80 pertsona, ez dakizu bakoitzaz eskatu behar duen, eta erokeria da. Baina bataioetan izaten ziren, 100 pertsona hori bai. Ez da izen bat egongo ziren. 8-10 famili ezberdin, ero 6 famili, baina bazenek izun zer jan behar zuten. Da normalean antzeko izaten zen, eta aurreratuta izaten zen. Baina gero egoten zena, hori ja, ni zerbitzarien aldetik hori gerre imaginatzen dut izango zala, ez? Bueno, hori da zure ikuspuntu ostalari bezala, baina ni beste ikuspuntu batetik ari nintzen, eta da elizatarikoa. Eta elizataritan amautxik botatzen zuen okerrez baldin banabil goxokik, eta tautxik botatzen zuen dirue. Eta hor izaten zen borroka nagusie adin
adineko edo benetan hirugarren adineko pertsonan arten eta umen arten. Eta zen, 25 pestakoak, 50 pestakoak botatzen zienen, hauetako askok hankapen adinekoak, umei kentzeko hankapen sartzen zituen. Edo beste batzuk izo, aterkekin. Hartu eta holan buelta eman da danak jasotzeko. Bueno, utzi da zuen segundu txiki bat, bai. Bai. Horre, alperrik eta, jaione. Uge, noiz izan ziren, maiatza hasieran izan ziren trainako festak. 80 rumendako showkukin bat egin nuen, da beraiek, nik enuen inezer, utzi nienan osagai pila bat, eta beraiek prestatu behar zuten, ensalada bat, baitu. Osagai pila eta beraiek montatu behar zuten bere ensalada. Gero hartu eta fruta pilat eta inbar zuten brotxetat. Eta gero sua egin genuen eta txitximurduntzia hartu eta beraiek joan eta esan genuen, hau aurrentzako da, nik ez dakitan jubilatuen etxeko webkama eroan egon zan martxan, han agertu ziren ule txuridun aur pila bat. Eta esan, hemen umeak utziz, hemen txistorrakin gozatzen nahi diela eta azaldu, bai nola inbardan aldamenetik, baina ez. Raka. En fin. Kolega. Hori gainera baina hongo da jariokorreko. Txokolatea hor daiola. Zenek esan. Hau kafesnekin o kafesnekin gabe jaio. Bueno, neko umela ez. Gabe, bale. Honek ez du behar ezer. Hortxe. Eskerrik asko. Hau batzera. Eta hemen da ostotxo bat, hemendik. Bakizu nor gatu behar dan txundituta? Zein? Sartu dana hemen ikusi duenean dan alberginia eta... Horre, dastatzen duenean ikusiko. Bueno, dastatzeko sardadila nahi duena, hau bererentzako data. Jak. Bueno, dastatzeko orea zurea da, beraz? Ekin, ni jarraia. Ja, garatzen gabe. Bai. Esan. Oso krematua. Mutz bat ematen du. Bai. Ez? Gorpuz gehiagokin. Bai, ba. Eta txokolatea. Oda txokolate. Oso ona. Hala ere... Hortz eta itxasten dela, baino... Osasuntxua albergina eta gara, baina, bueno, ez du aztu behar, azukera bota diogula, txokolatea janio, eta egunero jateko ez da ere. Noizean behin. Aztean behin. Neurrin. Koiaraka hondik inposo gaso. Erra, oso osua benetan, Eta alberginia nik, hau, edo nori ematen dizu eta ez da nabaritzen, esertan. Ona! Baino esan dagoa, Hortz eta itxasten da. Bueno, oain modan dao nolako bizkotxo bat ingo deu mikroinladean indakoa, segundutan iten dena. Zein den hori mug cake, nik uste ja dagoeneko mundu guztik ezagutzen dula edo mundun gehiengoak bai behintzat. Eta gaina hemen aukeran arroza irinera beliko du, berriz ere glutenik gabeko bide horretatik jarraituz. Beraz, osagaiak aurkezteko alde batetik 60 gramo arroza irina. 40 gramo esne hautsa. Barrura. Hain erresa da. 6 gramo, hau da, sobretxo erdi arrotzaile. Hemen 2 koiaraka da azukre integrala, panela, nahi duzuena, ziropa ere bai. Vainilla, estraktua kasu honetan, koiaratxo txiki bat, margarina urtua edo behintzat temperatura, kanpoko temperaturan dagoena, eta 2 arrautza guztia una hasi, eta honako pototxotan edo ontzitan sartuko dugu. Katilua. Etxeko katillutan, kafesne hartzen duzuen katillun sartzea da konzeptue edo behintzat hori da, ez, bereizgarritasuna. Baina tira zigor, zer errekarri du mug keikak mundu honetara? Hombre, ni beti izan naiz, neiko ez, gauza polikiero, ondo, berdi zitzaidan, ordu bete hartzea bizkotxo bat egiteko, gero 2 minutuan jango dan zerbaitetarako. Eta hori entzun nuenean da esan, askarra, eta hori ez da egon hain, ezin da egon. Bai esan, probatu nuen,
eta goxua dago benetan. Eta zer da ekarri duen honek? Kapritxo bat olan momentu batean minutu terrian prestatzea. Minutu terdi, 3 minutu. Hori alde ona, eta alde txarra? Bizkotxoa ez alda esaten dena familian, kuadrilla, lagun artean, denen artean. Hau banaka jan behar dala. Individualista. Eta momentuan jatekoa. Muzkeikak hori ere badauka, Zer, nik egun baten emozionatu nintzen, nituen ez da izen bat, eta gero katilu horiek utzi, eta hurrengo egunean, jateko koste egiten da. Hau da, bai, hau momentuan jan behar da, eta momentuan. Eta gu gozoa eta gehienak egia esan gozoak ezagutzen ditugu, baina gaziak ere egin aldien. Nik indaukat bat irugiarrakin eta gaztarekin. Bia. Oso gozoa deratzen da. Eta hausagaiak ezenien oinarria berdina da. Arrautzak, tomate frito olako, tomate frigitu pixka bat, gazta, irugiarra, irina, eta arrautzak esan dut, ez? Eta listo. Sartu, eta 2 minutuan, afari merienda bat egiteko hori, eta ero plateretan olan urdai espiko pixkat eta afari merienda tita indakoa, eta bakoitza beria. Oso erresa. Goxoa eratzen da bentan, Eta irugiarra hola dado batzu botata, zuk iten zuen, nik ite irugiarra, gero berriro eta erdian geratzen da. Eta honek daukana da, hori, askartasuna, errestasuna, eta, nahi izan ezkero, egiten dira baita, esan zaun, aize gehiagokin da geratzeko inalduzu berdina, nasketa hau, iragazi, eta sifoi batetik pasa. Sifoia izaten mazu etxean, sifoi emateukin gozo agian, sifoiakin bota, eta karo, hor, aizea sartzen daio pila bat. Eta orduan geratzen da oso aizetzu. Hau berez ja, bizkotxo xamur bada, baina bestetara geratzen da oso aizetzua. Eta erra. Erra gelditzeko irugiarria ez, baino abi batzuk. Askik, eskukada txiki bat. Eta abikin zer doakio nola eskura, beste eskukada bat, txokolate zuri, olako pinportatxo. Neregati beldurri be. Bai, Buelta pare bat. Eta mikroen labean, zeba, minutu terdi o bi? Potentziarik altuenean, 20-30 segundu kontatuko ditu. Bakarrik? Dida. Hain azkarriten da? Ostra, nire egiten nitu minutu... Ingo deu hemen izitu froga bat. 30 segundu da bestea, 2 minutu. Minutu terdi. Kontua da, hone daukana ono, bizkotxo bat iten dugunean, beti labea ezin de ireki esate izute ez da izer, honekin, mikroin labearekin, hartu, behiratu, puntua zein dauka. Venga, berriro, indarra sartu, berdin da. Ez dago inongo problemarik. Ez da berdina labea piztea modu. Da, hau, umek eta itxeko oso arresa da. Zaporeak pila bat inalditu zuen, nahi itxuzuenak, eta tita egiten den. Alpertuta zauden egun hortan, gogorik ez daukazula ero, hartu olako zerbait, eta kapritxo bat emateko. Eta positiboti jota apeta badaukezula, antojo bat esaten dena, dida. Eta osoa, gazia, egia esan sartzen bazarete, hainbat eta hainbat errezeta daude, interneten liburuak ere jaba daude olako gauzana, eta hau, zer izango zen, 8-10 urte azitzala holan pixkat, entzuten gehiago, 8 bat urtera izango ziren. Aizu dira proposamen bat zergatik ez oso beste liburu bat ateratzen eta tarten sartzen irugiarrena, mugkeik irugiarre eta... Gazta. Venga, ba, jak. Ona dago, benetan. Zurea jandezu, da oaine bazatoz. Hau bakarka jateko, esan deu individualista dela. Ni zahardo tegi salian, Ona? 2 minutu, Bi. Bat erdi gutxienez. Hori, eta neurria zema sartzen dio zuen. Hori ere. Eta potentziare 900-800 ozer den. Ba? Horrek esan da. Hori esan da. Eskerrik asko horregotearren. Eta... Muxu handi bat, eta bat horren arte. Ongizan.